Sustraietatik elikatuko da enborra. Ta horretarako, sustraiak egingo du dagokion bidea. Estamos en la época del final de Franco y había un movimiento general en Euskal Herria para recuperar nuestras tradiciones, nuestra cultura. Intentau gendun dana egitea. Zan bezala, magu kasuntan pineskan ginen eta ezin genuen apuntau. Saiatzen donak dantzain beharko nuke. Nik eman ditut dantza talden 17 urte, bindikanez dantza ez dut inoiz dantzatu. Gaur egun pentsatzen jarrita, zure gure esatea hori guk lortu dugu. Dantzaiteko beste modu bat. Txapelak entzen dut, zati. Galdu egiten da. Dantza pizirik baldin magare, da neskak daudelako. Duela 50 urte, adiera bat gehiago sortu nahi izan genuen. Horako gauza simple beten horako aldaketak ez da ditugu ematen. Tokitzak tokatzen da. Neri oso iruditzen. Oitu hori jarrituko dela, espero dut. Eta ez da moda kontue. Hori garbi euki behar da. Baina ezinezkoa izan zitzaigun bakarra eranstea. Bataren atzeak erakusten du besteak aurrean nola dantzatu. Egitu zitzaidan plazan ikusita erresa izango zala. Talde hau sondia zan eta gu ez ginen izan protagonista, Baina bira ematerakoan, Txabalak eta falta txuleria. aurrea atze bihurtzen da, eta atzea aurre. Eta zintzon dantza egin. Eta hortik sortzen da sinkroniaren ederra. Margatu nago zerbait, abetiako egon bat zerbait. Sustraiek oso lurpetik edo oso azaletik jaten ematen diote herriari.